Eko langilek hiurogeita bigarren greba eguna dute. Honek suposatzen duenakin bai langileentzako eta baita ere bertan dauden adinnduentzako. Hau gertatzen da Gipuzkoako Foru aldundiak ez zituelako zaintzen gure zaintzaileak. Garbi daukagu ez tala erantzuten beak egiten dituzten eskaerei eta mantentzen dituztela hiru urtez izoztuta bere soldatak eta bere akordioak ez dituztela errespetatzen. Erresa da martxoaren zortzian diskurtso politak egitea, baina gero bere praktika politikan emakume eta gizonen arteko arrakala haunditzen joaten da. Ez dugu lertzen nola aurreko legealdian, aurrekontua euneko hogeita mar bajuagua izan da, gatazka hau konpontzeko gaitasuna zegoen eta orain askoz diru gehiago eukita horrela itortzen dute foru aldunditik ez diren gai gai honi aurre egiteko. Bos mila langile daude kalean eta ateak aldundikoak itxita dituzte hori bai aldundiak jarraitzen du ordaintzen enpresei jakinda egun hauetan ematen den zerbitzua ez dala egokila. Gure aitortza dutela langile guztia hauek, goraipatzen dugula bere lana, oso garrantzizkoa baita gizarte honentzako, eta gure konpromisoa da, urrungo legealdian, finanziazioa jartzea, bete ahal izateko akordioak gehiengo sindikala eta patronalaren artean. Eta hau egiten dugu motibo garbi batengatik lan baldintza duinak behar beharrezkoa dia edo zein lekutan eta zerbitzu publikoak kalitatezkoak eskaintzeko lan baldintza duinak behar dira. Kasu honetan, gure adinduak zaintzeko kondizio honetan langileei erantzun inbertzaie positiboki.